Txistekin nola ote da orain zuen denon oroimena. Bada txiste bat umetakoa da hiru poliziena. Amerikarrak erakusten du erakutziz bere pena. Zauri hau dugu Nueva Yorkekoa, la bankada nabarmena. Inglesak berriz hau London City moztu nahi zidaten dena. Badakizue gero espainola hurbildu zen han urrena. Ta zauritxo bat erakusteko hementxe zeukan lehena. Bain zuzen hori gure espainolak erakutzi nahi ziena.